Gertutik lortzeko topagunea, horixe da Zumarragako azoka. Garaian garaikoa eta kalitatezkoa, baina ez hori bakarrik. Elikagaiak saltzea eta erostea baino zerbait gehiago da elikadura. Elikadura da zaintzea, gertutik urrutiraino, zeure burua, ingurukoak eta mundua zaintzea. Eta hori elkarrekin egiten dugu, baserritarrok egindako lanaren isla dira. Azokako produktu ez gain, inguruan ditugun mendiak eta zelaiak ere. Aurten 70 urte bete ditu Zumarragako azokako baserritarren guneak. Eta behin hona igota gogoratu nahi ditugu urte hauetan guztietan lanean aritu diren lagundenak. Bertakoak eta inguruko herrietatik etorritakoak. Urretxutik, Ezkiotik, Itxasutik, Legazpitik, Aizkurutxotik, Gabiriatik. Zumarragako azoka inguruko guztientzako topagune garrantzitsua da. Azokan betiko produktuak topatuko dituzue, baita gauza berriren bat ere, eta horrean norbait izango duzue horri buruzko kontuak ezagutzeko. Azoka elikagaiez gainera harremanak ere badirelako. Astero ikusten ditugu familiak elkartzen, belaunaldi askotako pertsonak elkarrekin hizketan. Transmisiorako gune bat da azoka, jakintza batena, kultura batena. Elikatzeko moduak, bizitzeko moduak ere badira, azken finean. Jendearekin izandako harreman horretan zenbat da kalderak baino, oihartzun handiagoa egiten du zapatura artea agurrak. Guk ondo dakigu zer den bihar emaitzak lortzeko gaur lan egitea. Eta azokari buruz ere gauza bera esango dugu. Importantea da errelegoa, erosleak eta saltzaileak mantentzea eta berritzea. Astero, urtez urte, eustea gaur ospatzen ari garenari. Denok elikatzeko, elkartzeko eta ikasteko toki bati. Ez gara gehiago luzatuko, azokak festetan ere ez dut jairik hartzen, eta bihar goizean goiz gure postuetan egotea tokatzen zaigu. Bihartik aurrera ere azokan elkartuko gara.